1980ko hamarkadatik aurrera, enpresa sektore publikoaren pisua nabarmen murrizteko prozesu globala abiatu zen. Prozesu hori estuki lotuta egon zen faktore geopolitikoekin, eta hiru multzo nagusitan bana daiteke. Ekialdeko eta erdialdeko Europan sistema sozialisten gainbehera, Txinan gertatutako privatizazio masiboen prozesua. Mendebaldeko Europan eredu neoliberalaren hedapena. Hiru kasuetan privatizazio prozesuak gertatu baziren ere, haien irizmena eta sakontasuna ez ziren berdinak izan. Herrialde sozialistek zein Txinak enpresa sektore publiko sendoak mantendu zituzten, eta Europan berriz alde handiak egon ziren herrialdeen artean. Prozesu horien izaera erradikalenak gaur egungo Europar Batasunaren esparruan gertatu ziren. Europar Batasunean privatizazio prozesua estuki lotuta egon zen politika neoliberalekin. Politika horien helburu nagusia, jakina, inbertsio pribatuen errentagarritasuna sustatzea izan zen. Testuinguru geopolitikoak oinarri kontzeptual sendoa eman zion norabide horri. Enpresa publikoaren aldeko apustua egiten zuten herrialde sozialistak krisian edo desegite prozesuan zeuden. Eta horrek bide eman zuen azken 4 hamarkadetan nagusitu den dogma modu masiboan zabaltzeko. Enpresa publikoak ez du funtzionatzen. Ideia hori Europako indar politikoetara, komunikabideetara eta unibertsitateetara hedatu zen, eta funtsezkoa izan da gaiaren inguruko azterketa sakonak saihesteko. Azterketa horiek privatizazio prozesuak geldiarazi edo moteldu ahal izan baitzituzten, mendebaldeko korporazio handien ikuspegitik. Privatizazio masiboek aukera ezin hobeak ireki zituzten ordura arte esku publikoetan zeuden sektore eta jardueretan inbertsio errentagarriak egiteko. Horrela, privatizazioa neoliberalismoaren tresna nagusietako bat bihurtu zen, inbertsio pribatuen errentagarritasuna handitzeko. Horri gehitu behar zaio korporazio handien eskuetan pilatutako botere ekonomiko izugarria, Europako enpresa sektore publikoaren garrantzia nabarmen murriztu zuena, azken 40 urteetan. Mendebaldeko Europako privatizazio prozesuak etengabeak izan dira, eta ondasun eta zerbitzuen ekoizpenarekin lotutako jarduera mota guztiei eragin diete, sektore guztietan eta Europar Batasuneko estatu kide guztietan. Prozesu horren ondorioz, Mendebaldeko Europako zenbait herrialdetan enpresa sektore publikoaren hustuketa ia erabatekoa izan da sektore publikoa murrizteko joera orokor horretan, salbuespen deigarriak ere egon dira. Hala nola Belarusen kasua, non enpresa sektore publikoak ekonomia osoan zuen pisua bereziki handia izan den. Bestalde, mendean, sektore publikoaren murrizketa prozesuak gelditu egin ziren Txinan eta Errusian. Aitzitik, herrialde horietan enpresa publikoen indartzea etengabea izan da mende honetan. Aldi berean, mendebaldeko Europak sektore hori desegiteko bidean jarraitu du. Ondorioz, Europak ekonomia eta garapen politikarako funtsezko tresna bat suntsitu du. Bere ekoizpen ahalmena nabarmen ahulduz eta kontinentea ekoizpenari. Ekonomiari eta gizarteari dagokienez kontrolik gabeko dinamika anarkiko batean murgilduz. Dinamika horretatik ateratzea, zalantzarik gabe, ez da erraza izango.